Bale, hasiko gara. Hori da. Eso es. Zuen taldea da, batez ere Afrikar jatorria duten jokalariez osatutako taldea. Bai. Kantxa batean sartzen zaretenean, badago horrelako erreakziorik? Bai, gurasoengan, gero esaten dute, betatu puto país, ez duzue ezer egiten hemen, bakarrik gure lana kentzea, eta hori. Horrelakoak entzuten dituzue partidatan? Ume txikiei, además, Bai, ere bai. I see the morning sun on the hillside, yeah. Euskal gizartea esango zenuke gizarte arrazista dela? Bai, eta hori nabaritzen duzu arlo askotan mugitzen zareinean. Autobusean nola tratatu altzaio ezberdin pertsona bati? Tonua asko esan nahi du, zure begiradak nola behatzi duzun pertsona horri, hoi asko esateu nola izan tratatzen pertsona bat. Eta ni notatze desberdintasuna zezu aldezu alai tratatu pertsona bat. Edo aldezu bordeitzen, o begirada itxusi bat jarri. O erantzun txikik eman, oso kortantek. Eta Mario horrelako zerbait egin diotenean, zuk nola erreakzionatu duzu? Begirada txarra botatzen. Zer da Euskal Herrian ijitoa izatea? Prejuizioz betetako jendea gure gana. Batzuetan mina ekartzen didate eta egiten didate. Nongo azaren galdetzen dizutenean, zuk zer erantzuten duzu? Adibidez, galdetzen didate nongo azaretan gaztizkoa. Bai, baina zure gurasoak gazteizkoak. Baina eta zure aitona amonak orduan galdera horren aurrean nahi dutena entzutea da zergatik ez naizen txuria. Ekuatore Ginean jaioa, Bai. Euskal Herrira etorri zinen 8 urterekin. Bizitza erdia baino gehiago egin duzu hemen. Bai. Eta nongoa zara? Ginea Ekuatorialen jaio nintzen, irla batean, en Bioko Norte, Malabon, eta, bakarrik bizi naiz hiri horretan, eta ja, handik Gasteizera. Noiz arte zara kanpokoa, eta noiz egiten zara bertakoa? Hor badago muga bat, urte kopuru bat? Gizarte hau baietz esateko eta ontzat hartzeko,
okzidentalizatu behar zara. Adibidez, pues nire herrian arropa mota batzuk janzten banituen, pues orain ez ditut jantzi behar, ze bestela esango diate, ez naizela integratzen, no seke, jaten duan janaria, entzuten dudan musika edo erabiltzen ditudan espresioak edo nola mugitzen naizen hemengoa izateko edo ontzat hartzeko izan behar zara hemengo jendeak bezala. 14 urte egin dituzu Gasteizen. Bai, 14 urte Gasteizen egin ostean zu bertakoa sentitzen zara. bai. Eta hala ere, kanpotar sentiarazten zaituzte? Eske, adibidez, klasean edo leku batera llegatzea eta etxegitea, gutxienez pertsona batek esango dizu ze ondo hitz egiten duzun erderaz. Ja, pa empezar, no? Ze ondo hitz egiten duzun. Es como, vale. Eta gero, euskaraz aritzen bazara, ja, es como... Urbiltzen dira, en plan de, ai, ze ondo, Zure lehenengo egun haiek nola gogoratzen dituzu? Etorri nintzen hilabete bat klaseak hasi baino lehen, eta izan zen oso azkarra aldaketa. Izan naiz eskola osoko neska beltz bakarra. Eta zen klasera llegatzea, eta zen como fokoa. Eta hori, eske zen como... Eta enbeste galdera, eta... Besteekin konparatuz izan dituzten esperientziak eskoletan eta hori nirea ona izan da konparatuz. Zuk orain denbora pasada eta esatuzu eskolako beltz bakarra nintzen. Garaiaetan, umea zinenean, hortaz jabetzen zinen? Bai, noski. Osea, uste du jendeak uste duela txuriak ez garenok, pues ez dakigula ez garela txuriak, pues. Orduan... Ez da hori, baina igual umea izatean ez duzulako hortan pentsatzen. Ez, esan nahi dut. Enteratzen zara, porque egiten dizkizutelako galderak. Gertatzen zitzaidan igual, jo que se txango batean edo patian, eta pasatzen zen gizon edo emakume beltz bat, eta galdetzen zidaten, ez tu padre, ez tu madre, eta nik en plan de... Osea, beltza izateagatik, en plan de, eta handik aurrera esaten nuen, ese es mi primo, ese es mi tío, ese es mi no sé qué, familia. Eta zen como... Leo, zuri pertsona beltza zarela esaten dizutenean, ezer oso sentitzen zara? Ez diate beltza esaten diate morenita, negrita, digo, joder, osea... Koloreko pertsona? Bai, 2 metro bateko gizona deitzen dute negrito, yo, negrito, digo. O sea, es como que, ay, es que no te he dicho negra porque igual te enfada. Eta esaten dit, ¿nunca te han llamado blanco? Eta ez, digo, pues claro, porque tú eres persona. Tú eres persona, yo soy negra. Orduan, alde batetik normalizatzeko eta inkomodatzeko eta haiek ikusteko, coño, pues sí, claro, pues sí. Eta batzuk gaizke hartzen dute, en plan, es como, no, eres blanco. O sea, zergaitik sentitzen zara eroso esaten ese moro eta ez el chico blanco. Eta horrelako gauza, orduan kostatzen zait esatea blanco, ikusteko, en plan, zu ere sartzen zarela kategoria batean eta nu eres tu quien klasifika. Apartamentu batean, pixu batean bizi zara? Bai. Beste bi kiderekin? Bai. Oso zaila izan da apartamentua aurkitzea? Bai, osea, egon naiz ere lagunekin bilatzen, txuriak ez direnak, bueno, lasonetan beltzak ziren. Bai egon naiz ere familiarekin bilatzen, alokairoa, baina asuntoa da, claro, igual nire azentoa nahiko neutrala izan daiteke telefonoz. Eta nire izebarena ere, eta nire lagun batzuen azentoa ere. Bale, deitzen duzu telefonoz, dena ondo, no seke, bai, geratzen zara ikusteko lekua, eta ailegatzen zaren momentuan justu zartzen duzu hanka eta alokatuta dagoia, kasualitatez. Eta iaz, egon nintzen lagun batzuekin bilatzen, beltzak ginen 3 eta esan genuen, bale, jarriko dugu, lehen da biziz, beltza garela. En plan de, hola, no sé qué tal, somos negras, ¿hay algún problema? Eta batzuk esaten zuten, no sé qué tal, pero baina super harrituta, en plan de, pero ¿cómo podéis? Yo no tengo ningún problema, es como, nahiago dugu, momentu horretan, geratu baino lehen, bera, jakitea, ni ez naizela txuria, ze momentu izango da super deserosoa, osea, ikusiko duzu personaren aurpegia, eta izango da, como, vale, está alquilao, vale, está alquilao. Eta behin etxea aurkituta, auzokideekin nola konpondu izan zarete? Muratu ginen azken aldean nire izebarekin,
Egun batean, sartu nintzen auzokide batekin igogailura, eta galdetu zidan, ¿y dónde sois? ¿Y cuántos sois? Eta horrelako gauzak digo, ¿quieres que te haga una lista de gente que entra a mi casa jakiteko zenbat garen? Tengo lagun bat, beltza dena, eta bere etxea egiten naizenan ezin dut timbrea jo, porque kexatzen dira, jotzen dutela alboko, osea, jotzen dutela timbrea, eta izkomo, a ber, pues, horregatik gau timbrea, eta saltzen dela jende asko. Eta ikusten dutela jende beltza por las escaleras, como, eta horrelako gauzak hainbat lagune kontatu didate, eta niri gertatu zaizkidan gauzak, de todo. Turn your light down low and pull your window curtain. Oh, let your moon come shining into our lives again. So say it, ooh, it's been a long, long time. Guess this message for you, girl. But it seems I was never on time. Still I wanna get through to you, girl. On time, oh, I wanna give you some love. I wanna give you some good, good loving. So high, so high, so high. I wanna give you A ver, venga, chicas. A ver... Lleva kuadrilla. Ze? Kaixo, Xabi. Zemuz. Ondo. Zelan doa entrenamendua? Bueno, lasaia. Lasaia? Bai. Zer egin duzue? Oain arte zer egin duzue? Bueno, berotzen ari gara, justu. Lapurtuko izkizuet entrenatzaileak, momentu bat, eta zue jarraituko duzue berotzen? Venga. Vale. Vale, bueno, bea, jarraitu gaiekin. Bueno, a ver... Fadima eta Leo. Bai. Zuek zarete hemen arduradunak. Bai. Nolatan bukatu zenuten Gasteizko saskibaloi talde bat entrenatzen? Ba, bueno, nire kasuan, justu bilatzen ari ziren kirol hezitzaile bat, orduan kontaktatu nuen haiekin eta hori, izan nuen elkarrizketa bat, telefonoz, gero bildu ginen, eta handik aurrera, esan zidaten justu zela, pues, nahi zuten perfila, orduan hori. Eta handik aurrera, egon naiz hemen, Goianen. Bai, ba, nire kasuan, ba, ni alebinetik egon nahi saskibaloian jokatzen, eta orain kadete lehenengo urtean nago, eta Leo esan zidan nahi ba, joder. Nahi bazenuen. Nahi ba, hori, bere arduratzailea izan, eta ni, ba, esan nuen baietz. Zergatik uste duzue dagoela arrazismoa hain presente kirolaren munduan? Dago presente porque dagoelako edozein lekuan. Osea, ez da bakarrik kirolaren gauza bat. Zuen taldea da, batez ere Afrikar jatorria duten Bai. jokalariez osatutako taldea. Bai. Bai. Kantxa batean sartzen zaretenean, badago horrelako erreakziorik? Ba, bai, gurasoengan, ba, gero esaten dute, ba, betatu puto país, ez duzue ez ere egiten hemen, bakarrik gure lana kentzea, eta hori. Horrelakoak entzuten dituzue partidatan? Ume txikiei, además, Bai, ere bai. Inoiz pentsatu duzue saskibaloia ustea jasandako irainengatik? Ba, bai, mina egiten zitzaidan, zidan aiten edo gurasoen arrazakeriak eta hori. Komentario horiek. Bai. Gehienetan ere bai, entrenatzaileak ez du ez ere egiten, bakarrik edo barre egiten du, edo esaten du ez egin berriro hori, edo hori, baina gero taldea edo kidea gero sartzen da kanpoan edo eta egiten du nahi duena. Zeren batzuk esaten dute, buah, es que como eres negra, tienes que ser mejor, tienes que bailar bien, lo tienes en la sangre, edo
eres como descendiente de Michael Jordan, eta hori, ba, Bai. Eta guzti horrek molestatzen dizue. niri bai. I wanna give you some love. I wanna give you some good, good love. So high, so high, so high. I wanna give you some good, good love. Egoera ez eroso askori egin behar izan diezu aurre emakumea eta beltza izateagatik? Hurbildu zitzaidala gizon bat, gizon zaharra. Eta esan zidan zuzen, follamos. Gertatu zait, beste aldiz, osea, askotan. Zer gertatzen da? Gizon zaharrek uste dutela, ni beltza izateagatik, pues hurbildu daitezkela sexua eskatzera horrega. Entonces, como nahiko bortitza. Eta momentu horretan esan dion, perdon, eta hurbildu zitzaidan, eta, claro, momentu horretan izan zen, orain, azerretzen banaiz, eta igual, jo que se, jendeak zer ikusiko du, pues, emakume beltz bat, gritandolean pobre señor, no? En plan, eta momentu horretan, egiten dudana da, altu hitz egitea, por lo menos jendeak jakiteko zer gertatzen ari den, edo entzuteko, eta esan nion askeroso, edo denetarik, eta, bai, gertatu zait, ezak izan bat aldiz, edo entzutea, eske nunca quiero probar una negra, ez naiz inoiz egon emakume beltza batekin. Eta hainbeste komentarioak, eta egon naiz, pertsona batekin exotizatzen zitzaidala, bueno, hori como que izan duen nire prozesua ere. Berarentzat exotikoa seinala? Bai, osea, exotika, la fruta. Leo, zure azal koloreak oso esperientzia txarra asko eman dizkizu. Edo azal koloreari lotuta, esperientzia txarra asko jasan behar izan dituzu. Bai, Zuk uste duzu, gizartea jabetzen dela hortaz? Pasatzen duzun guzti hortaz? Osea, ez da nik bizi izan dako gauzak, sino nola dagoen eraikituta gizarte hau, mundu hau. Esaten didate lagun batzuk txuriak direnak. Ba, es que igual ha tenido un mal día, igual es idiota, digo, bai. Bai, se ha juntado, que ha tenido un mal día y que es racista. 22 urte dituzu, Bai, feminista zara, bai, eta arrazakeriaren kontra gogor borrokatzen duzu. bai. Mugimendu sozial askotan sartuta zaude? Bai, askotan. A ber, nago Euskal Herrikoen emakume migratu eta razializatuen sarean eta mugimendu antirrazistan nago sartuta. Esaldi bat dago dela, ni lo queer ni lo feminista te quita lo racista. Eta gertatzen dena da, feminismoan da besteen ahotsak hartzen dituztela eta besteen errepresentanteak izan nahi dutela. Orduan, esaten duguna da, ez dugula errepresentaziorik behar, ez dugula gutaz hitz egin duen pertsonarik behar, ez dugula guri salbatzea etortzea inor, guk gure arazoak konpontzen ari garela eta zu zaude gure arazoen barru. Irrati guinen bitartez ere saiatzen zara arrazakeriari aurre egiten? Nola? Aurtean, kurtso honetan izan dugu espazio bat irratean, Noserako alabetin saio feministan, eta hilabetean koatzen zegoen programa bat. Orduan, aprobetxatzen dugu espazio alde batetik denuntzia rasistak azalarazteko, eta beste alde batetik gure elkarrizketak egiten ditugu, emakume migratuei, gai konkretuei, gai dekolonialei buruz, antirrasistak. O no será, edo ez da izango. Márgenes, gorputzak, sexualidades,
intersecciones, placeres, alianzas, Identitateak, gatazkak, transgresiones, subjetividades, indarkeriak, resistencias, erantzunak, subversiones, redes, aniztasuna, sororidad, deconstrucción. O no será, el programa sobre feminismos de Alabedi Irratia. Edo ez da izango, Alabediko feminismoen inguruko irratsaioa. los lunes de 10 a 11 de la noche. eta errepikapena igandeetan goizeko 9:00 10:00. Y bueno, estamos de vuelta otra vez y vamos a pasar ahora a la sección de denuncias racistas. Hoy nuestra compañera Susana nos ha traído un caso sobre islamofobia. Cuéntanos, Susana. Hola, compañeras. Buenas noches, audiencia. Sí, entre los varios casos que nos han llegado, hemos seleccionado este porque nos parece ya bastante grave la reincidencia de los actos islamófobos, ¿no? Y que cada vez están yendo más allá, recorriendo los márgenes. Es el caso de una compañera musulmana, por supuesto. Nirrin es su nombre, tiene 23 años. Ella es estudiante de enfermería, está en el 3er año y estaba trabajando en un centro privado sociosanitario, ¿no? ¿Cómo podemos definir este acto? Es que ha sido terrible. Es esta frase la que define el flagrante acto de racismo, pero que ya no se encubre. Le dijeron esto: tu enfermera está encantada contigo y te toma como una profesional más, pero tienes 2 opciones. O te sacas el pañuelo o aquí no puedes seguir. Taran, azemauz? Ondo, hementxe. Hementxe zure herrian. Bai. Nora ekarri gaituzu? Ernialdera. Ernialde, Tolosaldeko herri txiki bat da. 400 biztanle ingurun. Ernioko azpin, dagoen herri oso polita, oso goxoa, eta nire herria. Nor da Tarana? Euskal Herrian bizitan emakume bat, nire bizitzaren parte bat bizi nintzen, jaio nintzen eta hazi Azerbaijanen, baina duela iaia 18 urte hemen bizi, hemen nire bizitza egin, nire erabakiak erabaki, nire semalabak hazi, ikasi, ez dakit dana egiten dut hemen. Eta nire tokatzen zaidalako agian, nire noiz behinka borrokatu. Eskubide aldeen, emakume eskubide aldeen, kanpotarren eskubiak, musulmanen eskubiak, tokatzen zaidan arlo ez guztitan, ikusten dut, nola behit, ahaldu dana baldin badago, egitea. Emakume euskaldun eta borrokalaria. Bueno, euskaldunako gaia ni beste moduan ikusten dut, ez naiz nire burua euskalduna deitzen. Badakitalako ni hilarte izango naiz kanpotarra herri honetan, ez dalako nire jaiotzako herria, eta beti ikusiko naute, agian ez guztik, baina askok ikusiko daute beti kanpotarra bezala. Hainbeste lekutatik mugitu ostean, askotan galdetu izute nongoa sentitzen zaren? Sentitzen ez, nongoa zaren bai, hemen bertan, eta 18 urte honetan bai. Juten zean hon baitera, eta gainera, bakizu, jakin gozu hori aktivismo egiten dut, eta hitzaldiak, ez dakit, solozaldiak, egoten naiz, eta nongoa zea. Eta Tolosarra, baina nongoa zea. Beti hori, uste, kanpotar guztiak daukago ez, galdera horiek. Ez zaizu gustatzen?
Ez nik esaten bai Tolosarra naiz, hori respetatu beharko. En plan, bai, jaiotakoa, hazitakoa, identitateko, ezke hori konfiantza gehiago eduki behar dut, zurekin gero nire bizitzako eta genealogikoko eta detai hori azaltzeko, eta gainera nire izena eta abizena izaten dutela, ez naizela Euskaldun ez dakit, 7 abizen ez ditut, bengoa, ez? Baina nik sentitzen naiz nire bizitzako garai honetan Tolosarra, Ernialdearra baldin naiz, Euskal Herritarra naiz, eta hori sentitzen dut, hori respetatu behar, eta besterik ez dago. Eta orduan, entzuten dituzunean, kanpotarra, atzerritarra, horrelako hitzak ez zaizkizu askori gustatzen? Ez, hori da nire identitatiko zerbait, ez? Ez da inbeste kanpotarra, migratzailea naiz. Migratu naiz, leku batetik bestera, nire bizitzako momentu batean, ez? Milioika eta milioika pertsona hori dute, eta historian zehar beti izan dira eta izango dira, ez? Jendeko movimendua beti izaten da, migratzailea naiz. Baina kanpotarra hitza bere pisua dauka hori, ez zea hemengoa. Ez zea zerbait kanpokoa, ez? Integrazioko hitza erabiltzen dute, ez zait ez gustatzen, hori integratu beharko naizela, en plan, ez ni etorri naiz, nire bizitza. Ni nahi dudan moduan. Ez badet kalterik egiten, eta nik esan ez bakarrik, ni pertsonalki ez, kolektiboki. Migratzaile etortzen bait geha, honi aportatzea guk ere hartzen dugu, baina emateko ere prest gaude, ez? Kalterik ez badu egiten, ja hemengoak geha, uste. Kanpotarra etiketa hori, uste, desagertu beharko. Kanpokoa izatea beti, sentimendu hori ematen du, ezke noiz bihurtuko naiz hemengoa. Inoiz? Eta zein da hemengoa? Hemen bizi, kanpora juten dira, batzutan, pentsatzen dut hori. Hemen bizi, kanpora juten dira, ez dakit, 15 urte lan egin, voltatzen dira, bertakoak dira. Ni hemen 20 urte bizi, eta ez naiz bertakoa. Tarana, gogoratzen duzu, arrazismoa pairatu zenuen lehenengo aldia. Hortaz jabetu zinen lehenengo aldia, hemen Euskal Herrian. Donostiko Grosteko plaza ingurun nire zemela alabakien gertatu zen egoera bat, gehien bat nire umengatik, aurrengatik, mina asko sortu zitzaidan bere momentuan, emakume adinako bat, adina, 70 inguru urte zeukan, gainera pasatzen ginen paso zebra bat, atzetik entzun nun. Jun zaitez zure herrira, kendu zapia, hemen ez dugu jartzen, eta izan du, zerraro. Emakume bat bere kabuz horrela itzeiten, eta ikusi nun hori jarraitzen du ez, eta nabaritu nun hori niregan etortzen zen izaldi horiek. Gilditu naiz, esan dut, zagatik jun behar naiz. Ez gu zure herrian ez dugu juten giarenean, zuek nahi duzen moduan jartzen garen, zuek ere honia etortzekoan, gu nahi dugun moduan jarri behar zet. Ez hori zure erabakia da, eta hau da nire erabakia, nahi dutan moduan jarriko dut. Eta azizan, jarraitu, eta seme alabak beldurra eukezutan. Ama bagoaz. Xirintze moduz? Ondo. Ematen duzun lehenengo elkarrizketa? Bueno, bai. Eta arrazakeriari buruz hitz egiteko? Prest. Tokatu zaizu askotan horrelako Gaur egoeretan? aurkezpen bat indet arrazakeriari buruz eskolan, eta ondo. Ze kontatu duzu? Europa alden ze arrazakeri moduko dago, eta munduan, en general. Eta zergatik aukeratu duzu gai hori? Zer uste eskolan ez duela ez zer ematen arrazakeri buruz. Ni gutxienez, igual matxismoa bai, eta beste gai batzuk bai, baina arrazakeria oso gutxitan. Ez dut, inoiz sumatu informazioik arrazakeri buruz gure eskolan. Tokatzen zaizu askotan arrazakeriari aurre egitea? Nei ez, baina nire familiako kide bati bai, nire ama. Eta ni kasu batzutan gertatu zait. Esatea ez, ni ez naiz musulmana,
nire ama bezala, eta askotan gertatu zaitolako gozak esan beharra. Tolosan inoiz arazorik izan duzu? Ama Euskal Herritik kanpo jaiotako izateagatik? Tolosan ez, baina beste lekutan bai. Bai, adibiderik? Batzutan, adiez autobusetan, olako batzutan, ikustetzut aktitude batzuk emakume beste herrialdekoei ez bakarrik nire ama desberdin tratatzei dutela, autobusetan eta leku askotan esan nahet. Autobusean nola tratatu altzaio ezberdin pertsona bati? Tonua asko esan nahi du, zure begiradak nola behatzi duzun pertsona horri, hoi asko esateu nola izan tratatzen pertsona bat. Eta ni notatze desberdintasuna zezu aldezu alai tratatu pertsona bat. Edo aldezu bordeitzen, o begirada itxusi bat jarri. O erantzun txikik eman, oso kortantek. Eta Mario horrelako zerbait egin diotenean, zuk nola reakzionatu duzu? Begirada txarra botatzen. Klasean, sekula ez duzu komentario arrazistarik entzun? Puto negro, o puto moro. Baina klasen ez, baina klase kanpo bai. Klasen igual, ni olako zentzute bat, seguramente altxegon nahiz eta esan ingo zeiza esaten. Ni oso klaroket, olako zentzute bat esan ingotela, zeiza esaten, ez gustatzen entzutea. Gaina ama musulmana aukita ez gutxigo, ez ditut nahi komentario razistak entzun, txikitatik razismoak endu izan etxetik, ni oso ondo edukatu zetzen razismo aldetik, eta niz ditut nahi komentario razistak entzun, nire inguruan. Uste duzu zure amak hijaba jantziko espalu? Dan askoz ere errazagoa izango litzatekela berarentzat? Bai. Oso klaro, nire amai gauzak igual zaiagoko begiradako gauza asko ebitatuko zitula, ez mazun jazten hijaba. Zuri iritsi zaizu hijabari buruz hausnartzeko garaia, ez? Edo ez? Ez. 14 urterekin, erabakitzen da... Ez naiz musulmana. Ez zara musulmana, bale. Orduan ez duzu ez da planteatu ere egin? Inoiz, ateoa naiz, ja. Kaixo. Eskerrik asko. ¿Qué tal? Bien, qué rara con el vestido, ¿no? Sí, es la primera vez que me ves, ¿no? ¿Te gusta? Sí, bien. Se me hace raro verte así. Sí, es que no suelo usar. ¿Y cuándo has decidido eso? Todavía no uso, pero quiero hacerlo. Estoy decidida para hacerlo en un tiempo. Normalmente no uso ahora. ¿Y esa decisión? Bueno, porque, yo soy musulmana y porque me gusta mi religión y quiero completarla. ¿Pero tan pronto? Cuando tú decides hacer algo, da igual la edad. Es verdad, sí, tienes razón. No sé, ¿y estás cómoda con eso o no sé? Sí, es como si estuviera cómoda con pantalón y camiseta. Es igual. Al final somos libres de ponernos cualquier cosa y estar cómodas. Luego... ¿Es la primera vez? ¿Es? ¿Es la primera vez? ¿Es con esto? Sí. Sí, pero en plan, joder, macho. ¿A la escuela ya si no has ido? No. ¿Y tienes intención? Sí. Tengo intención de empezar con ello. Ahora todavía no, porque es muy difícil ir ahora así, cuando ya he ido casi medio curso con pantalón y camiseta, pero lo he intentado una vez y todos te miran mal. Parece que es algo diferente. Le dan tanta importancia a cómo vas y critican y te hacen sentir diferente y eso. Si hay libertad de expresión, libertad de cualquier cosa, ¿por qué no somos libres de ponernos lo que queramos nosotros? Al final es igual. Pues me parece bien, yo te apoyo cualquier cosa, sabes que estoy aquí.
Zuk integrazio hitzari alergia diozu. Bai, azten zait, ja. Askuria. Bai. Ez zait gustatzen, zegatik. Integrazioko nolabait ardura beti izaten da etortzen dierena, bai? Giti guk ohitu behar gira, ez dakit integratu behar gira, eta nire ustez elkar bizitzeko lana da elkarrena, guztierena, ez? Elkar eraiki behar dugu hori, ez? Batzuk bat usten beste hartzen, trueki hori izan behar da, eta beti aberastasuna da, zerbait berria, ez? Egunon, ongi, gaude. Irunen? Bai. Zure herrian? Nire jaiotako herria, bai. Aurkeztuko diguzu zure burua? Bai, noski baietz. Venga, nor da Palmira? Palmira dual naiz, emakume hijitu bat naiz, irundarra, feminista, 23 urte dauzkat, familiarra, eta beti laguntzeko prest eta ikasteko prest denbora guztian. Hijitoa izateagatik, kanpotik etorritakoekin lotu zaituzte inoiz? Bai. Osea, gu kontuan izan da, daramatzagu hemen, orain dela 600 urte etor ginen hemen. Eta guk hemen Euskal Herriko historian parte hartzen dugu, baina ez gaude rekonozitutak hemen garela. Orduan guk juten baldin bagara leku batera edo ez dakit jarduera, bilera batera, batzuetan sentitzen gara hemengoak ez garela jaiotza, osea ez garela hemen jaio. Eta azkenean hori kaltetzen dizu, zeren, ostras, ni hemen jaio naiz eta zergaitik kalte hori egiten didate. Nire herrikoak. Zure aurpegiagatik soilik, jendeak ja badauka sentsazio hori kanpotarrazaren sentsazioa? Bai. Azalaren kolorearen gatik. Zer da Euskal Herrian hijitoa izatea? Prejuizioz betetako jendea gure gana. Batzuetan mina ekartzen didate eta egiten didate. Eta gauza oso positiboak ere bai. Zeren niri ezagutzen azkenean aurreritzi pilo bat puskatzen ditut eta azkenean da nire lorpena, ez? Eta nik esaten dudana, hori dago negatibo, baina nik bihurtzen dut positibo. Kalean esango zenuke zurekiko jarrera ez dela izan beharko litzatekena? Ez zaituzte onartzen? Onartzen didate, baina ezagutu eskero. Emakume hijituak beti demostratu behar dugu. Nik ezagutzen dizut zuri, eta zuk zara, zuk ezin, no tienes que demostrar nada. Baina nik emakumea izan da, leku batera juten baldin manaiz, eskatzea lana, lanpostu bat, edo alkiler bat, demostratu behar dut zein naiz. Eta ze familiatik nator, eta nire, izugarri. Eta hori, azkenean askatzen zara, naskatzen zea. Pertsona bat zuri ezagutzerakoan, beti, demostratzea ni naizela ona, demostratzea ni
a pesar de hijitua naiz, ulertzen, eta beti zaude con el run-run. Eta lan aurkitzerako orduan, erraz daukazue? Batzuetan bai, beste batzuetan ez. Bai, ikusten baldin osea, lehenengo egiten dutena, entrevista bat daukatenean, emakume hijituak edo hijitu bat, da beste modu batean janztea eta makillatzea eta dena. Osea, me voy a payar, si no, no me cogen. Hitz egingo dut horrela. Eta hori gure bizitzarako, osea, zergaitik, osea, ez dut ulertzen. Inoiz min egin dizute edo txarto sentiarazi zaituzte hijito izateagatik? Bai, komentario batzuetan, zuk zaude, ez dakit, afaltzen, eta bat batean, esaten du zure lagunak, que vas vestido como un gitano. Da betikoa, ez? Baina zergaitik, es que mira como va. Eta beti posizionamendua da negatiboki. Eta ordi batzuetan, gauz horietan, mina sentitzen dut. Zeren hemen, osea, hau da nire herria ere bai. Zergatik ez didazute usten hemengoa sentitzea. Palmira, Alba, lehen guzinak. Errenterian gaude, justo oraintxe bertan bermutaren ordua da. Zuek imaginatzen duzu zuen burua honelako egoera baten erdian arrazakeria sufritzen? Somos esperados a dar el cante, batzuetan, bale? Orduan, ikusten, begiratzen dizute, eta horrelako sentimenduak jasatzen ditugu, batzuetan. Agian juntatzen gea familia guztia, juten gara, eta así que llamamos. Atención, batzuetan. Bueno, pues por ser de otra raza siempre se nos ve como diferentes, Y bueno, pues es como que no es así. Por tener otra raza o otra cultura diferente, somos igual que otro ciudadano de la comunidad vasca. Kanpotar senti arazten zaituztenean, min egiten dizute. Claro. Azkenean, zure identitatearen gauza kalte egiten. Osea, ni harro sentitzen naiz hemen jaio naizelako, baina begira nola tratatzen didate, begira nola tratatzen didate batzuetan, ez? Alemanian ez bakarrik egon ziren judioak. Egon ziren pertsona gehiago. Hijituak, judioak baino. Eta ikusterakoan pelikula bat, liburu bat, ez dakit, dokumental bat, beti daude judioak. Ongi dago, judioak egon dira, baino nete hijituak. Osea, tasa altuagoa izan da, hijituak hor barruan, eta hil direnak, judioak baino. Eske, historiaren zehar, gure persekuzioa, ez da agertzen eskoletako liburuan, historioan. Eta hori da, utxune bat oso handia. Zeren azkenean, gure umeak, hijituaren herriko umeak, ez dute beraien historia ezagutzen. Eta bat batean etortzen da beste ume bat, beste kultura bat daukadana, eta agertzen da historioan. Pertsona razializatu edo migrantei buruz hitz egitean, askotan aipatzen da integrazio hitza. Zer iritsi daukazuzuk? Ez ez gustatzen termino hori. Integratzeko nik nahi baldin badet nire lagunekin jutea, nik kendu behar dut, osea, nire identitatea bereiekin juteko, bale? Integrarme ahi. Nik ja naiz, Palmira naiz, baina nire identitatea ez da berdina. Hor juten naiz. Ja ez naiz nik.
nire gustatzen zait inklusioa hitza. Ni horrela naiz, ni Palmira naiz, nire azalarekin, nire belarritakoekin, eta horrela onartu behar didazute. Ze zurrumurru entzuten dira zuen komunitatearen kontra? Gaiztoak garela, gaiztoak garela, baina gaizto, No, gaiztoak garela, ezin, ez dakigu denak analfabetoak garela, trapazeroak garela, denak drogetan gaudela, gauza oso txarrak. Bai, pensatzen dute hori, gutaz. Pertsona gara. Denok bezala baino, pentsatzen dute hori. Askotan, gizarte honetan tamalez entzuten ditugun komentario batzuk egingo izkizut, eta berzuk ze erantzungo zenieke komentario horiei, bale? Guri lanak entzera datoz. Ze lanak, lana egiten du etortzen garen kanpotarrak. Gaizki ordaindutak, bertakoak ez dutenak nahi. Aber zer enpresan, zer eraikunden ikusten duzu goi-goian kanpotar bat, emakumeala gizonezkoa, hori berdin zait. Ez gaude. Hemengoek baino diru laguntzak gehiago jasotzen dituzte. Nik ezagutzen dut hemengo jendeak diru laguntzak dituena. Eta ezagutzen dut jende asko ez dela hemengoak ez dituena. Ez dituztenak diru laguntzak. Orduan da, como... Azkenean, pentsatzen baduzu, diskurtso arrazista bat izateko, pues, zerbait izan behar duzu, no? Bestela, kenke se sostiene eso. Etxeak debalde ematen dizkiete. Etxeak ematen dizkiete? Nori, erakutsi norbait. Berriz, nago, en plan, ustot, bienestareko, struktura hori badago, soziala, gizarte honetan, ondo antolatu, oberena ustot, estatu mailan dago, antolatuta badago, eta norbait egoera hortan badago, berdin zait nongo bada, ni pertsonei, familiei buruz hitz egiten dut. Eta betetzen badu baldintzak, eman behar zaio, baina ez dut uste. Nik ez dut inoiz ikusi etxea horrela emateko. Gure hezkuntza sistemaren kalitatea eta maila jaisten dute. Ez nekien lotuta zegoela argitasuna edo jatorriarekin edo azalarekin edo nola egiten dute. Un test de koefiziente intelektual eta sartzen dute asterizko beltza da kontuan izateko. Osea, hori da, pues, getifikatzeko egiten dutena eskoletan. Getoak sortzeko, nahi gaituzte guztiok egotea leku batean ez molestatzeko, eta horretarako aitzakirik behar dute. Eta Gasteizen ematen da, eskola asko ez dituztela umeak eramaten, porque eske hay muchos extranjeros edo horrelako gauzak. Getifikatzeko, baina besterik ez. Gaur aurkezpen egin dut, eta bukaeran, nila xina izan dena, eta bat batearen zutet, eske, behaieke bai migrantek etortzea, egotea hemen etxe baten, eta gure dirutik pagatzea gutxinez lan eiteko. Eta negaten nintzen pixkat flipatzen zen, aurkezpenan esan ze zailtasun dituzten jende imigranteak lana lortzeko hemen, eta bat batean olako komentario bat entzutea izan da, como, zu ez dira zuen aurkezpen guzon, o ze? Esan zuen komentario eta nien plan, a ber, zailtasun asko dituztela, tio, nola alde zuek komentatu?
Etorkizunean ezagutuko duzula arrazista ez den gizarte bat? Ez dago nire menpe, baina ojala. Elkarrizketa hau egin dugu ikuspuntu arrazista batetik? A ver, pues... Bota filtrorik gabe, Esatea justu zaio hau, ez baina bakarrik kontuan izatea pertsona arrazializatuak arrazekeriari buruz hitz egitea bai da, arrazista. Ze bakarrik behar zaitugu horri buruz hitz egiteko, ja, testimonioa kontatuta gero, ja, nahikoa, horrekin dago nahikoa. Ez... Elkarbizitza hori hemen, leku Afrikan, Australian, funtzionatzen duen, uste dut, hitz hoberena da. Gaztea zara, 14 urte besterik ez? Uste duzu arrazakeriarik gabeko gizarte bat ezagutzera iritsiko zarela? Ez. Seguru diozu? Bai. Ikusita nola gauden, orain arte, kentzea arrazakeria, oso zaila izan manera, ustez ez da inoiz bukatuko. Ze hau dijoan generación en generación, eta ez zaila oso zaila ikustet.